Beharriz ere txaloak, bada hemen norbait. Ia gora, eskualdeko, lehenengo emakumezkoa, Amaia Jimenez, 225 zenbakiarekin. Bueno, beraz, helmuaren iritsi eta podiumera igotzea, biak bat izango dira Amaiaren kasuan. Eta 372 zenbakiarekin, oraindik txinparten garra itzali gabe, Reite Jackson, Pozuelo Alarkoneko korrikalaria. Hortxe ba, dagoeneko saridun guztien kuadroa osatu dugu. Eskualdeko lehenbiziko emakumezkoa falta genuen. Naiz honen. Bai. Bueno, ba esan dakoa. Iluntzeko 8:10 dira eta ekin diezaiogun sari banaketa ekitaldiari. Sari desente daude banatzeko. Lasterketa nagusiaz gain, kilometro vertikala, Nafarroako ultra txapelketa, emakumezko zen gizonezko, veterano, bueno, beraz, hasi gaitezen sari ezberdinak emanatzen. Lehenbizi, errelebotako sariak emanatuko ditugu, errelebotako sariak, lehenbizi eskualdeko errelebo bikoterik azkarrenari saria. Irabazleak Jaioni Mikeo eta Unai Garmendia izan dira. Jaione Mikeo eta Unai Garmendia etorri mesedez, Betelu eta Lekunberriko korrikalariak. Euren denbora 8 ordu, 18 minutu eta 36 segundukoa izan da. Hemen dira ba, Jaione Mikeo eta Unai Garmendia.
Sari emaile antolakuntza taldeko Ander Elizalde. Eta esan bezala, eskualdeko talderik azkarrena, eurentzako saria, Garaikurra, bi otordu Lekunberriko Lekuonberri jatetxean eta Herrigora Kaxabana. Herrigora Kaxa, Nafarroa, hegoaldeko elikagaiekin osaturiko kaxa. Esan bezala, Jaione Mikio Lasarte eta Unai Garmendia Uarte eskualdeko, errelebo, bikoterik azkarrena. 18-26 euren denbora. Eta errelebotan bikoterik azkarrena, selkapen orokorrean, Paula Alberdi Dominguez eta Mikel Arriola Munioz guren. Eibartarrak, euren denbora, 7:29 minutu eta 8 segundukoa izan da, sari emaile Eunate López, antolakuntza taldeko kidea. Eta Igor Bildurrik gabe podiumeko gorengo mailara. Paula eta Mikel, Eibartarrak, esan bezala sari emaile Eunate López, eta saria Garaikurra, Herrigora Kaxa, Peruarriko museorako 10 sarrera, eta 2 pertsonentzako Peruren arategiko lotea. 2026an zehar gozatu beharreko edozein kasutan, Bueno, ez dira sari magalak, Herrigora Kaxa, Peruarriko 10 sarrera, Peruren arategiko haragi lote zoragarri bat, Garaikurra, eta ez dakit zer utzi dudan. Euren denbora, 7:29 minutu eta 8 segundukoa izan da. Betik gorako lasterketa eginaz, azkenean irabazle Paula Alberdi eta Mikel Arriola Eibartarrak. Zorionak! Eta segidan, eskualdeko Mendi Erronkako irabazleak lasterketa luzean, irabazleak eskualdeko emakumezko zen gizonezko azkarrenak. Emakumezko azkarrena, Amaia Jimenez, kanflanka izan da Leitzarra, orain txelmugaratu berri dena, beraz oso urrun ez da izango Amaia. Sari emaile Ander Elizalde antolakuntza taldeko kidea. Aurrera Amaia, Igor Bildurrik gabe podiumeko mailarik altuenera, saria Garaikurra Leitza Kirolak dendak emandako oparia, 150 eurotan baloratua, eta 2 pertsonentzako otordua Lekunberriko Lekuonberri jatetxean. Oraindik ez du zure denbora ofizialaren berri, baina bueno, 12 orduen bueltan edo hor nonbait izan da. Eta kategoria berean gizonezko azkarrena, eskualdeko gizonezko azkarrena, Xabat Ilarregi Marzol izan da, etorri mesedez de Xabat, bere denbora 6:40 minutu eta 20 segundukoa izan da. Esan bezala, eskualdeko azkarrena, Xabat Ilarregi Marzol, sari emaile, Aintzane Arraiza eta Maider Amantegi zinegoziak, beraz, saria zinegozitik zinegozira. Garaikurra Leitza Kirolak dendak emandako paria, eta 2 pertsonentzako otordua Lekunberriko Lekuonberri jatetxean, hortxe ba, eskualdeko aurtengo azkarrenak Xabat Ilarregi eta Amaia Jimenez. Ez da Xabaten denbora ondo geneukan, enuk esango 7 ordutik bera egin dunik, baina bueno, datuek hala diote txosten honetan behintzat.
Ia, segi dezagun, kilometro vertikala. Badakizue, tartean, mendi erronkan, beti kilometro vertikal hori badagoela, gaintza da irumugarri eta bitarteko tarte hori. Eta hemen, saridunak, hirugarren, bigarren eta lehenengo, hirugarren saridunak emakumezko zen gizonezko, Naroa Uria Olaizola emakume azkarrena eta Adur Mendizabal Luluaga gizonezko azkarrena, etorri biak mesedez. Naroa Uria Azpeitiarra bere denbora kilometro vertikalean ordu bete, 9 minutu eta 40 segundukoa izan da, eta Adur Mendizabalena berriz 54 minutu eta 19 segundukoa. Adur Mendizabal ezaldi biharra. Ez dakit hemen dauden, Naroa eta Adur, badatoz. Sari emaile, Leitzako, Zinegozi Maider Ramantegi eta Aintzane Arraiza. Bai, hirugarrena, kilometro vertikalean, hirugarren. Ordu bete, 9 minutu eta 40 segunduko denbora, irumugarri eta igotzeko, gaintzatik abiatuta. Eta ia, Adur Mendizabale hurbiltzen den, hau dagoeneko zaldibira joan da ia. Bueno, emango diogu, saria, bigarren, kilometro vertikalean, bigarren emakumezkoa, bigarren gizonezkoa. Olaz, Azazeta, Pelaez, Altxasuarra, emakumerik azkarrena, ordu bete, 9 minutu eta 17 segunduko denborarekin, eta gizonezko azkarrena, Odei, Lujanbio, Apezetxeako izuetarra, 53 bere denbora. Olaz eta Odei, hemen baldin bazta bete etorri mesedez. Sari emaileak, Mendi Erronka, Bolondrese taldeko Euge Barriola eta Jose Luis Uarte. Zaila dago sari banatzea gaur, zaila dago. Badatoz, ia ba. Eskerrak. Sari hartzeko deitzen ari garen. Olaz, Azazeta. Ordu bete, 9 minutu eta 17 segunduko denborarekin, bigarren azkarrena kilometro vertikalean, eta Odeiren arrastorik ez da momentuz behintzat. Ba, lehenbiziko idei egingo diet, eta horbilduko dira, hemen baldin badaude behintzat gainerakoak. Emakume azkarrena, Laiane Arrospide Garmendia Tolosarra, ordu bete, 7 minutu eta 10 segunduko denborarekin, esan digute, kilometro vertikalaren bila etorri ez ote den, etorri eta poltsikoratu. Eta gizonezko azkarrena, Imanol Kainamares Mugerza, Berriozarko korrikalaria, bere denbora, 52 minutu eta 54 segundukoa izan da. Hortxe bat Laiane. Bai, kilometro vertikaleko azkarrena, Imanol Kainamares. Hortxe segundu gutxi batzuengatik, Odei Lujanbio baino azkarrago. Eta irabazlentzat garaikurraz gain bada bestelako saririk, Lopenea Landa ostatuan 2 pertsonentzako gau bateko egonaldia, loa eta gosaria. Eta Herrigora kaxa bana, beraz hortxe. Kilometro vertikaleko saridunak, irabazleak Laiane Arrospide eta Imanol Kainamares, eta bigarren
Eta 3. postuetan Olaz Azazeta eta Naroa Uria. Eskerrik asko. Gero ere izango dute hauetako bate baino gehiago ona igotzeko aukera. Bueno, segi dezagun, lasterketa nagusiko emakumezko zen gizonezko azkarrenei sariak banatzen. Emakumezen gizonezko 3. sailkatuak lasterketa nagusian, Miren Bastida Zabala Azpeitiarra 3. emakume azkarrena, eta Ibai Primizia Belasko Antsoaingo korrikalaria 3. azkarrena gizonezkoetan. Hor Imanol Cañamaresekin. Biak eskutik helduta sartu dira, baina, batek izan behar 2. eta besteak 3. eta horrelaxe, sailkapenean, Ibai Primizia 3. Miren Bastidarekin batera. Baldin bazta bete etorri mesedez. Hemen da Miren, bere denbora 8 ordu, 21 minutu eta 56 segundukoa izan da. Sari emaile Maider Ramantegi Leizako zinegozia. Eta hemen Garaikurraz gain eskudirutan ere badago saririk 200 euro eskudirutan, eta boga garagardo kaxa bat. Hortxe 200 euro eskudirutan. Eta Ibai Primizia, nun dago? Honi esango zion bakarren batek saria irabazi duela. Aupa, eutxi hor. Orantxe plaza guztia zuei begira. Ibai Primizia ez dago, 2. sailkatuak emakumezkoetan Olaz Azazeta, Pelaez, Altxasuarra, etorri berriro mesedez. Eta etorri berriro baita ere Imanol Cañamaresen Mugerza, 2. gizonezko azkarrena. Ibai Primizia 3. sailkatua, Miren Bastidarekin batera. Taberna Zuloren batean seguru. Boga garagardo kaxa, Garaikurra eta eskudirutan 200 euro. Hortxe, Garaikurrik handiena, garagardo kaxa, marka da gero. Eta ari ginen 2. saridunei deide egiten, Olaz Azazeta orain torri mesedez eta Imanol Cañamares. 8 ordu eta 12 minutu Olazen denbora, eta Imanol Cañamaresek Ibai Primiziaren denbora bera 6:39. 2. 3. lekuan ez da ginik. Protokoloa zertarako. Kaso honetan, ondo dago, Ibai 2. mailara gonbidatzea, baina hemen eskudirutan 200 asalto dago, orduan ez du ikusi. Eskudirua nola banatu. Izan ere, 2. sailkatua Garaikurraz gain, boga garagardo kaxa eta eskudirutan 200 euro dauzka. Beraz, ena ez di matematiketan nabila, baina 200 gehi 200, 600, zatibi, 300, ez duek konpondu. 300 zian, nola? Bai, lortu bete egitea. Eta irabazlei egingo diegudei gaurko protagonista nagusiak. Emakumezkoetan Naroa Uria Olaizola, Azpeitiarra, bere denbora 8:05:17. Torri mesedez Naroa berriro. Eta gaur sekulako erakustaldia eman da. Orain arteko marka guztiak hautsi ditu. Azkoitiako Borja Zubizarreta Uriak, etorri mesedez Borja, bere denbora hortxe geratuko da. Urrengo urtean norbaitek hobetuko duen ikusiko dugu.
6 ordu, 31 minutu eta 18 segundo. Leizan hasi eta buka, 67 kilometro, erreza da esaten, eta 3.600 metroko igoera guztira. Ibilbide hori osatzeko, 6 ordu eta 31 minutu, baino ez ditu Borjak behar izan, sekulako marka da, sekulakoa. Kasu honetan, diruak ere gogora egiten du. Txapela, Garaikurra, Eskudirutan 600 euro, Errigora kaxa eta Boga, Garagardo kaxa. Eta ez dakit, hemen zuziririk edo badugun, edo txapela jartzerakoan, edo nola zen hemen protokoloa. Hortxe, Mendi Erronkako podium nagusia, hortxe, gaurko 6 protagonistak. Bueno, esan dugu, gaurkoan Nafarroako ultra txapelketare jokoan zela, eta beraz, Nafarroako ultra txapelketari dagozkion sariak ene banatuko ditugu segidan. Lehenbizi, Nafarroako txapelketan klub mailan, 3. klubik onena, Klub Deportibo Tafalla izan da, etorri Klub Deportibo Tafalla taldeko Aritz Urdin, Izai Larrea eta Álvaro Martino. Euren denbora metatua, 27 ordu eta 30 minutukoa izan da, eta honen bestez, Nafarroako ultra txapelketan 3. talderik onena. Sari emaile, Fernando Etxegarai, Federazioko kide epailea, 3. talderik onena, Klub Deportibo Tafalla. Hortxe Garaikurra zuentzako, Nafarroako ultra txapelketan 3. postua. 2. sailkatua Goiztiarrak taldea. Goiztiarrak taldea, Lekunberriko Mikel de Carlos, Leitzako Julen Lizarraga eta Herribereko Josu Zabaleta. Euren denbora 25 ordu eta 7 minutukoa izan da, guztira. Etorri beraz, Goiztiarrak taldeko Mikel, Julen eta Josu. Hortxe, aurrera. Zuentzako baita ere, Garaikurra, Sari emaile, Álvaro Rey. Goiztiarrak 3 kide horien denborak batu dira, baina taldea kide gehiago osatu dute. Eta denak ere, hortxe, azken batean hori taldelana hori da. Hortxe Goiztiarrak 2. postuan, eta talderik azkarrena, Hiruherri taldea, ordezkari gisa Imanol Cañamares, Unai Bakedano eta Dani Parraga. Hiruherri taldeak 22 ordu eta 20 minutuko denbora behar izan du. 3 kiderik onenen denborak batuta, garaipena lortzeko. Hiruherri, 3 kide horien denborak batu dira, baina taldea, Goiztiarrak taldearen modura, askoz kide gehiago osatu dute gaur. Eta hortxe, argazkirako, Nafarroako ultra distantzian talderik indartsuena. Hiruherri taldea, hortxe argazkia.
Nafarroako txapelketarekin segiz, 40 eta 48 urte bitarteko gazte izandakoen mailarekin jarraituko dugu, veterano A maila, 40 gora, veterano gaur egun ez dakinik. Gaur egungo 40 urteak ez da dira, lehengo 50 marrak eta lehengo 30 marrak, bueno, ez dakit. Hirugarren sariduna, edo sailkatua, Igon Bereau Urroz Leitzarra izan da. Maila honetan ez dago emakumezkorik. Sari emaile Fernando Etxegarai, garaikurra Igon Bereaurentzat, 8 ordu 53:02. Bigarren sailkatua Diego Ibañez Burgete Iruñarra, bere denbora 8:50:54. Etorri mesedez Diego Ibañez, hemen baldin bazaude behintzat, veterano A kategorian, bigarren sariduna, ez du izan baitzara. Ez dago Diego, emango Diego saria. Eta veterano azkarrena A kategoria horretan, kasu honetan emakumezkoare badago, emakumezkoa Maria Ibarrola Elizagarai, Subitzako korrikalaria, eta gizonezkoa Mikel de Carlos Gorria Lekunberritarra. Etorri biak mesedez. Maria Ibarrola eta Mikel de Carlos. Mariaren denbora 9 ordu 21 minutu eta 18 segundukoa izan da. Eta Mikel de Carlosena ez gora igo. Mikel de Carlosena 7:51:41. Sari emaile, bueno, Fernando Etxegarai, Julen Errandonea, batak eta besteak. Ba hortxe, Nafarroko txapelketan A, veteranoen mailako sariak. Segidan, oraindik veteranoagoak, 58tik gorakoen kategoriak, kasu honetan baita ere, lehenengo sarirako gizon emakume badago, baina bigarren eta hirugarrenak gizonezkoa bakarrik. Hirugarren sailkatua Alberto Koñi Malumbres, Berriozarko korrikalaria, 9:53:05. Torri mesedez Alberto. Hemen baldin bazaude behintzat. Bestela, bigarren sailkatua Julen Lizarraga Lazkano Leitzarra. Hori zen urrutira joango ala. 8:28:22, Julenen denbora. Sari emaile, Nafarroako federazioko kideak, Julen, Fernando. Eta veterano azkarrenak, 58tik gorakoak. Emakumezkoetan Izaskun Sanz heldu haien, Getze Galarreko korrikalaria. Izaskun Sanz, igo gora bildurri gabe. Eta gizonezkoa Daniel Parragazubilaga Leitzarra. Izaskunek 8 ordu 28 minutu eta 50 segundu behar izan ditu. Eta Danielek 8 ordu 9 minutu eta 19 segundu ibilbide guztia osatzeko. Hortxe ba, dagokien garaikurrekin. 58tik gora, oraindik ere badago bizitzarik, kirol mailan. Hartu kontuan hori. Eta segidan kategoria nagusia baino ez zaigu falta, Nafarroako ultra txapelketakoa. Hirugarren sailkatuak, gizon zein emakumezko, Maria Ibarrola, Subitzako korrikalaria, ez oso urrutira joan. Maria Ibarrola Elizagarai, 9:21:18. Kasu hontan. Eta gizonezko Arkaiz Ualde Kalbo, Bizkarretak Erendiaingo korrikalaria. Arkaiz Ualde, 7 ordu 27 minutu eta 31 segunduko denbora.
Arkaitz Ubalde. Bueno, bigarrenak ere, deitu etorri dira, Izaskun Sanz, bigarren sailkatua, eta Ibai Primizia Belasko, bigarrena, bai absolutuan. Izaskun, 8:28 eta Ibaiek 6:29. Oraingoan bai, hortxe, bigarren, Nafarroako ultra txapelketako kategoria nagusian. Eta azkarrenak, emakumezkoetan, Olaz Azazeta Altxasuarra, eta gizonezkoetan, Imanol Kañamares Berriozargo korrikalaria. Esan dugu lehen, Ibaiekin berdinduta, baina, edozen kasutan, irabazle. Hortxe, ultra txapelketako maila nagusiko podiuma, hortxe 6 protagonistak. Bueno, hemen janari lotera badago. Hainbate produktu osatua. Eta honen bestez, Bauxe Nafarroako ultra txapelketak aurtengoz eman duena. Oker ez banago, ez da banatzeko beste saririk falta. Ez badiate kontragorik esaten behintzat. Eta bueno, gaurko sari banaketa ekitaldia bukatzeko, aipatu dugu egunean zehar, baina Euskal Herria mendi erronka lasterketa bat baino askoz gehiago dela. Azken finean, eskualdea batzeko gai den lasterketa bat da, aldarrikapena beti ikurtzat hartu duena, eta hain zuzen mendialdea batzeko gai den lasterketa bat da. Gaurkoan ere, voluntario zein lasterkari lanean naiz lasterkari. Eskerrik asko, eta zuei ere ikusle zareten hoi, mila esker bihotzez beste behin ere, hor egotegatik izan eguzki, izan euri, gaur denetik izan dugu, euri pixka bat ere bai, arratsalde partean. Herri txikietan sortu ginen, eta bertan ditugu erroak eta egalak, eta bagoaz, desio ditugun balioen alde elkarlanean egaka. Azken finean, amesten dugun lasterketa bat da hau, gure lasterketa, Euskal Herria mendi erronka bat. Mila esker guztioi, oraindik ere, ez da kontrola itxi, oraindik lasterkarien bat edo beste izango dugu helmugan, eta beraz, azkeneko korrikalari horiei merezuten harrera egiteko prestatuko gara, eta nire aldetik besterik ez, hurrengo urtean, gehiago, eta albaldin bada, hobeto. Eskerrik asko!